Kaixo, Iñaki Altzuguren, almortza. Ze mailatan? Batxiller, lehenengo batxillerren. Eta gaia, izenbura batxitxako. Gerra zibileko. Eta pixka kontatuko zenuke, hola? Da mutil gazte bat, hola, abertzailea Bermeokoa, jaiotzez, eta ametxik eguna, arrantzale izate egin da. Arrantzale izate. Eta geho gerran eto, bizitza normalaka, eta ametxoiaka, eta gerran dut bere bizitza guztia hankazgora jartze du, eta hoxe kontatzen nola berean nahi bate bai gudare da bilen, eta bizipen nahi eta Puña kokatu duzu, Errepublika, gerra, 36ko gerra inguru horretan, ez? Lehen hor, saria jaso dezunean da, atxatu duzu, nola historia jakin behar daukagula ez errepikatzeko edo, ez? Eta intxortan ibilia zehala eta oso bakin, eta pixka mamintxuta dakazula gaia, ez? Ematen du, intxortako bidaia duzen moz. Beti hane gustatu dut historia, eta osoak probasatzen zegoazen intxorta, eta nik guztua. Nolako gauza guztu ezita. Han intxortan ze pixkatola hango paneletan da pixkat. Eta trentxerak inda, eta bizita gehiatu azan da. Eta pixkat ikasteko historia, gure aurrekoen historia. Kaixo, Izaro, Arruti, B kategorian o C kategorian? Eta, zure ipuinean asaltzen da Afganistan, aurrak, arma trafikoa, denetik pixkat, kontatuko zenuke? Kontatu ditut historia diferente. Lehenengoa izango zen kontatzeu Zaragozako ume batek, Zaragoza izanetek emengo zein lekutan bezala, eta bestea kontatzea Afganistanen dagoen ume bat. Eta bitan kontatzea diez lehenengon, Zaragozako umeak erosteko arma bat, jostezko arma bat. Eta kontatzea nola jostezko arma horrekin erosteko eta erabiltzeu jokuako, nolabait bere lagunekin jolasteko. Eta arma horrekin errepikatzea historia bukaeran esaldi bat dela armaekin jolasen bitarten, imaginatzen duela benetazko soldaduak balia bezala. Eta justu beste historian, da Afganistaneko umea, kontatzea nola gerrako munduan da sartuta armakin nola dabilen, eta kontatzea nola benetazko gerra batean dabilen, eta esaldi berriz errepikatzea, baina kasu honetan da, umeak imaginatzeu jostaiuzkoak balia bezala armak, eta jolasean ibiliko balia bezala, baina benetazko gerra batean dabilen. Bentsat, ipuño irakurtzeko gogua bentsat biztu dezula, Eta ondo pasatzu? Interesgarria, bai. Ezki gehiago gertaera gizarteko gaiak fantasiazko baino gehiago, edozein notizitan ikusitako zehose, gertaera zeagoa, eguneroko gertaera batzuk. Kaixo, Garazi Alkain Aguado, zu saritu izan zea A-mailan. 11 urteko kategorian. Eta, ipuinaren titulua? Katu bidaiaria. Katu bidaiaria. Eta kontatu pixkat, zerta katu horren ibilbidea nondik noa? Katu bat, egun batean tren batera egotzen dela. Eta, batean, urrengo geltokian, bi lapur jartzen zaizkiola gaineko zilean. Eta lapurrek kontatzute behaien plan bat, urrengo geltokiko etxe arroxa batean lapurreta engotela. Orduan katua lehenago ateratzen da treneti disimulatu eta pixkat, eta esaten die etxeko guztiei lapur batzuk jungoiala bereien etxea, eta trampa bat prestatzeko. Berrondo, zuk A kategorian lehenbiziko saria. Piratei buruzko ipuina. Pixka kontatuko zenuke? Zertaz joan? Badaudela Euskal Herrian pirata batzuk, diela pasaikoak dena konkistatzen dutenak. Eta hasieran esplikatzen dute toki batzutakoak zepe pirata dauden toki bakoitzan, eta ero pasaiakon nipuntxo txiki badago. Hori da guztia. Eta asko kostatu altzaizu ipuina idaztea, buruan ja bezen neukan, hasieratik.